Eixo pelotazaleok agindu genizuen gaur Zaldibarren izango ginela Olazar torneoko bigarren final aurrekoak eskaintzeko, eta hemen gara, Enrique Agirrebeitia eta biok, bi partida interesgarri emango ditugulakoan. Lehendabizi behintzat, lehengo astean bezala, emakumeak izango ditugu, eta gero izango da binakako partida. Arrizabalaga eta Garai arituko dire emakumeen mailan. Eta Enrique, joan den astean etxera nik uste dut oso gustora joan ginela, eta gaur ere nahiko genuke gutxienez irripartxiki batekin joan partidu ononak ikusi ditugulako. Bai, arratzaldeon. Nipen tot gerbe ingredientiek horretako badeko zela, zedia pelotari di ja bastante ez betean urti ditan dabitzena jokatzen, apur bat ezberdinek, nipen tot partidu hona ingo da dela. Garai da apur bat fina ero esango nuke seguru eta klasiko Arrizabalaga ikustetako aire sartzi eta errematati tantuek eta ondo urtetan botze apur bat Arrizabalagan alde ikustu bai. Horre ikusi mida, berzelan da bilen da partidu oso ikia. Amaia Aldai dago finalean, niri behintzat, impresio ikaragarria egin zidan, eta gero beste txapelketa batzuetan ere, punta-puntan dabilen pilotaria da, asko eta ondo jokatu behar da gaur egun lauterdian haren parean jartzeko. Honet beren pare gudiek, ez deke peldainu baten alderik ez duke, osea, partidu gaur bernipen ento bardintzu izango dela eta finalin du, gatzen dela, finalin du. Vale, eta gero binakako partidu bat eskeniko dugu, han ere badakigu zeintzuk dauden finalean, eta, bueno, lehen esaten genuen bezala, bigarren partidu horrekin ere, binakakoarekin ere, esperantza handia dauzkagu. Bai, nire esperantza handia dauzkagu, Aitor Etxebarria oso ondo dabil, oingan era horre profesional o enpresa txiki bat az kontratu eroin jaut, morala hundizaz dabil, oso ondo jokatzen. Baina Murua eta Morga Etxebarria aurrean ikusi genituenean bikote ikaragarria osatu zuten. Bai, Murua eta Morga Etxebarria bikote hona egiten da, nik uste dut Morga Etxebarriak atzien gehiago ingotza altzu zarra, jortitzik uleikela egul partidua. Aurrien ez dut ikusten aldeundik. Bueno, xeriko gera eta ikustiko dugu zer eskaintzen diguten bi partida hauek. Joan den astean bezala joaten bagara etxera, ez da pena hundirik izango ona etorrita. Gaur Hego-Haize galanta kanpoan eta oso giro aproposa pelotan jokatzeko. Nik uste dut baietz. Bueno, berotze ariketak ustez behar bezala egin dituzte bi pilotariek, eta berehala esango die epaileak kantxa erdira erten eta jendea agurtzeko. Olatz Arrizabalaga Gernikarra da eta 24 urte ditu. Leire Garai berriz Gasteiztarra da eta 6 urte gazteagoa da. 18 urte bai ditu. Pilotari arabarrak. Ze partidu espero duzu? Lehen komentatu duzu bizkat finagoa dela nolabait seguruagoa edo Arrizabalaga, baina Leire Garairi gustatzen zaiola hemenetan txokoak bilatzea. Bai, Leire Garairi gustatzeko eta oso pelotari zietza da, lehen esaten modun zietza, berbi ez da bena ezer galtzen da nahi duten da bena. Arrizabalaga ostera, apur bat jokua alegri gehiago gustatzeko, aire eta sartzen da eta galdu gehiago egiten dugu, tantu hona peite jute, inger gaitxua pentot. Ondoa sartetan badau, irabaziko dugu, ostantzin besti bi irabaziko. Beste zer baino lehen eta lehen da biziko zakia egitera doanean Leire Garai. Pilota aipatu dezagun, nire ustez garrantzitsua da. Pilota hauek ez dira gozoak, zarata aldetik eta kantxan ibiltzen direna kontutan hartuta, errespeto pixka jartzen dute hauek. Bai, honek pelota mistu dira, lehen gu monezekin jogatu guen, pelotetan
Badeko, eta seguridadea ondo urtengo da bena, ero ondongo dina, ze lehen gumorkein jogatu den da oso ondo ontzien da. Badia zulaikan pelotaria. Baina, ez nauzien pelotaria, mixtak, horrezetako inikut. Propio egindakoak, bai, egokiak, hauek ere bidea egiten ari dira. Nik uste dut, azera hartan, Reyes da zizirenean hauek pilota gogorrak jokatzen zuten, gero beste bolada bat etorri zen eta pilota biun egin ere ikusten genituen, baina pilota bigun horrek, bai, pilotan jokatzeko balio du, baina saldu grazia pixka falta. Ez que hor pasau zen, Reyesek eta lehen mutilekin egin benien, pelota gogorra zituen. Gero hasi ziren emakumeek ipintzen, eskuk eta hainbarik eusen. Pelotan gehizen urteta benapezien, palan jokatzen ebizinak. Palatik eskure aldatut eta, palatik eskure aldatut tantu ekein etzan hain erreza. Da hori apur bat ikesi da benien, da mistiaz, da pelota gogortxu eta mistiaz jokatu gehiagoetan dabe eta ikusteko asko hori. Zu ere pilota honen aldekoa zara, gaur egun emakume pilotari hauek duten jokoarekin iruditzen zaizu hauekin jokoa hobetu egiten dela? Bai, gozutatik ona hobetu ina. Da, ni pentsatu igual ondino be, igual beste apur bat gehiago, baina horretako bilitu zen da. Hemendik trinketeien ibiltzen dan pelotien bizen bitarteko ingurua, igual sartu lehikela. Baina, hori denporiaz sartu bida eta aprobak eta hain jaberzela urtetan dago. Trinketeko pilotak pumpak egite alditu gaur egun? Bai. Bueno, hemen 3 eta huts. Gora botadu bat. Gernikarrak, Olatz Agirre Zabalagak. Oraingoan hutsa izan da. Eta nik uste kasik gaur bildu diren ikuslentzat favoritoagoa zela hasieran Gernikarra Gasteiztarra baino, baina, bueno, honek 3 egin ditu. Bai, horrek beri egingo dugu. Bestiek irabazteko egin biko dut, eiken hasi erremate honak eta ina azartetan ez badau, ez dut irabaziko. Biak saiatzen ari dira, Enrique, pilota goigorra. Ara. Zan nahi nuen, biak ari direla saiatzen momentuan bintzat, gehien bat pilota goian jarri eta aurkaria frontesetik urruti mantentzen. Bai, atzien mantentzen, da, klar. Gara jo niñoko gehiago, Arrizabalaga aide, pelotea purba bagatzen badu, Arrizabalaga aide gehiago juten da Arrizabalaga aide ikentzeko. 4 eta huts. Begira hor, ezker zeharra, ze polita. Oso ondo zabalduta. Oso ondo zabalduta, bai. Kantu izabalera. Bai, lehengo ostegunean, Aldai eta Larrarteren arteko partidan ere ikusi genituen ondo zabaldutakoak. Badirudi postura hori oso egokia dela pilotari hauentzat eta pilotakada horrek min egiten du aurkariak asko ibili behar duelako. Bat eta lau. Saketik eta minendik ez da egin honen pelotokina. Beti bentaji apur bat, saket erresta biramen atzera batik eta apur bat bentaji bai ez mutilen pelotakin jamoruena hainbeste min ez da. Bai, hainbeste ez da ibiltzen eta hori, baina hemen beste errekurtso batzu behar dira. Bera, ausakea da. Edarki erantzun dio Arabarrak. Ezker gantxoa, kanpora. Hor txedeko apur bat peligurua Arrizabalaga. Ondo urtetan motza, kantu gozo beharrak ditu gehiago. Bai, dena hemen iruditu zait pixkat pilota gainera bezala etorri zaiola. Egira hor atzera, pixkat pauzu bat atzerago behar zuela, pauzu erdi bat. Apur bat bezun ganea karrea untxako eta gero, ezkerre joteko kantxin erditik zabalera. Zulo inguruen, ezkerrekak alderdien, buena izango zen, entregari izango zen, baina
Ona, bai, zabalera eta honin ondo azartu ez. Ezkerra Zaderki erantzun dio. Arrizabalagak Garairi. Hor Arabarra, pilotaka da luzea, baztertu gabekoa, kantxa erdi-erditik. Unepai, bazterra aldera. Atera, nola debala. Leirek. Hori ere gainean da. Eta, hor, erabat. Eskuan gelditu egin zaio pilota. Eskuan sartu bintzat delarri bajatu dugu. Ez zait iruditu, Enrique, orain honetan gaizki jarri denik, baizik eta erabat gaizki jo duela. Errepikapenak zer dioen. Ez zuen banaiko Zabalera. Bai, nipento Zabalera guri zen dagala eta utzin dagala. Pilota Zabalean jartzeko postura horretan eskuan oso ondo sartu behar du pilotak eta zeite bat, favoritu atzetik. Bueno, Ondino partidu zira, eta Nikola nik utzi behitot partidua. Jugada kondurtetan motzailo, hasiko zala, bai, berak arrizketan da moduen arrizketan galtzen hasten bada, gatsa da leire bastia. aholkularien, botileroen aholkuak entzun. Eta berehala aterako dira berriz kantxara gogoratu. Pilotari bakoitzak, okerrez banaiz, 4 geldialdi eska ditzakela. Eta minutukoak dira batzutan. Egoera ere nik uste dut interpretatu egin behar dela eta ez dela hain erraza oso tantu gogorrak eta partida oso gogorra dagoenean. Eta gero ez da bai dauten da, noz eskatu da, noz jarri dan, noz altzeu dan, gero noz jokatzen hasi dan. Minutuko deskantzu nundik kontetan dan, da noz amaitzen dan aldi da hor. Bai, eta pilotak perri da. Pilotak trampatxoa beti berarekin. Bai, hori, eskespalduko dugu grazik dugu. Edarki atera du Bizkaitarrak zake luzea, berriz ere ez baztertu nahi Leire Garaik. Hor pilota jaizteko oso postura ona du Gernikarrak, eta orain oso huts garbia. Oin deja ditzen junda eta utzen jaute, apur bat tiputaten da eskumi ez dago ondo lantxik. Arrezabalak. Eskumiaz bilurretan edo eskerraz bezartzen da bastante eta eskumiaz jugadi betxarto eta... Eskua ez badauka ondo, arazo hundiak izango ditu partido aurrera ateratzeko, ikusten delako Leire Garai jokatzeko dagoela. Bai. Honek berea ematen du behintzat, berea egingo duela. Baina apur barraru eta ostiralean diario askoko finalak eta gaur esku kilikolo eta hona etortia. Baina finala diario askokoa zer da, igandean? Zarautzen ez da? Ez, 26, bai, igandean. Igandean diario askoko finalak gaur hona etortia, apur barraru. Bai, zure teorian eskua ez badauka era bat ondo ere. Gero, Enrique, zu pilotaria izan zara eta beste inor baino hobeto dakizu buruak zelan egiten duen, ezta? Baldin badaukazu nahi duzu finalera ailegatu, baina beste torneotan ere nahi duzu ailegatu eta hor buruan azten da errota bueltaka. Iztie kosta egiten da eta gero etorri da mutut. Horlako asko izaten da, bai. Edarra zakea. Haimondo zaki, Bai, emondio, bai. Kanpora. Bera, ari da botatzen, Bera, ari da prisaka. Partidu azteko prisaka bai. 8 eta 2.
Honek besti honek entzun gotza, hau fine da, honek jekin. Eta markagailuari tanto egin eta gero, markagailuari begiratzen zion Leire Garaik, baina niri iruditzen zait Enrique markagailuari begiratzeko oraindik goiz amar dela. Bueno, markagailu, zer esaten da jakitea ondoten da. Tranquiltxo ibili ez ibili gaia. 8-2. Berriz ere, arrotu, atzeratu, bote egin dezala lau kuadro pare horretan. Hortan ari dira. Ara, berriz ere. Barruan. Eta klonatutako tanto ematen zuen horrek, lehen beste bat oso antzeko izan delako. Beste bat igula. Zabalien deja egiten junda, lehen bebera eta oin bebera. Ikusi nahi dut errepikapen hau, posible baldin bada. Ea asmatzen dugun zer egin nahi zuen hor. Gernikako pilotariak. Ea hemen. Nik ez du nahiko puntan laga hor, ez? Bai, puntan deja ditu, ditzen da. Baina, ez dakit ba. Besti ganin onda, deja din balau harrapagotzen. Bai, gainera, oraingo honetan, Garaik jo aurretik pausua egin du Zabalera Arrizabalagak, baina gero, ikusi duenean iritsiko zela, orduan Garai izan da, pausua Zabalera egin duena eta llegatuko zen. Dependut, apur bat nerviosa edo prisaz da bilela Arrizabalaga, da tantu berak domine gortuko arrizketan dut, noberak tantu domine dut, gero arrizkete den nahiko biherleko guten da, besti dominetan da noberak arrizkeu, hori seinale txarra. Enrique, eta partida estua espero duzunean, eta bapatean konturatzen zarenean aurretik zarela 9-2 eta aurkaria pilotazko botatzen ari dela, hartzen den poza ere alakotxea da, Ba, hor dana kontetan dira. Nobera ginikut da besti galdikut. Bederatzi eta bi. Eta sakea Leire Garaik. Gogoratu, 18 urte besterik ez dituela. Hortxe dauka, aukerakoa. Orain barrura, ahanketara Bizkaitarrak eutxi ondo. Hor da Leire Garai. Golpe gehiago du. Bizkaitarra gora. Golpe gehiago du eta hortik etor daiteke partidaren buelta. Oine motza, oine hartin ez da ebili dominetan nolan, agar apur bat erreazen eta marau. Hiru eta bederatzi. Zakez ere min egin behar dio. Olatz Arrizabalagak. Partiduari buelta mate gauzakea da. Ondo. Aide, kale eta tanto. Gaxi jotakoa. Zabalera joten jundan, zulo urtotza eta Garai Zabaleru zunta eta gero harrapo ezin behar. Utzaz tanto, ingun suertik. Iruditzen zait Olatzak ez duela partida luzea nahi. Lehen izan daiteke zalantzak dituelako eskuakin edo nahiago duelako partida azkar eta labur bat. Hoxe jokuku da, guztetako, errematetik eta joko alegreku da izetez. Olatzi beti guztuako aide asko sartzi. Lau eta bederatzi. Uts garbiagoa. Nekez egin daiteke.
Besterik gabe pilota gaizki jodu. Zer iruditu zaizu, Enrique, bote txarra egin diola edo ez? Nik ez dute zer ikusi. Esango naka, igul gauza dipentzetan jundala eta bat eginez. Zontzen hola nutzetia. Zabalera igual? Bai. Agian Zabalea zuen, intentzioa. Gauza bitxi pentsetan ondat bat abestabi. Zer ikusiako Zabalea zaketan duen posturi irantzik. Askotaren pilotari egoten da pentsatzen zakea Zabalera aterako dut eta kartzen badu horrela bukatuko dut. Eta lehen da bizi zakea atera egin behar da. Eta ara eta buenain. Garai. Barruan luze. Aide eta huts. Ez dut uste biderik motzena denik edo laburrena denik 22 iristeko Olatz Arrizabalaga egiten ari dena. Iruditzen zait bidea azkartuko diola agian Leire Garairi. Ez zaila delako erabat asmatzea erremate horietan. Pilota gainera Leirek egiten dio pilota arrotu. Batera indarrik gabe dator eta orduan berak domina gorduko aire sartzen da modu txarrein da galdu. Modu honi sartute benaiku bierleku. Bai. Lehenengo tantu domina guzik aire sartzea. Dena den gogoratu. Olatz Arrizabalaga pilotari handia dela. Eta honen aurka inoiz ez dago pentsatzerik irabaziko diot erne honekin. Hor da. Kantxa erdi andara bilte pilota. Orain bazterraren bila. Eskuine sartzeko moduko ere bazuen. Baina ezkerrez ekarri du. Dejada Zabalera. Hor zalantza izan du eta Zabalera. Zabalera oso era politean egindako tantoa. Bai, oso ondo mozten daude garaik eskerraz, Zuloti Zabalera botera. Ahi ez dago arrizketan, bai, botia zondo harrapetan da benien. Hor erdi dejada bota dio, eta hemen kontra zatorrela pilota. Hori ez da inarraza, Ez. Hori ez da bat ere erraza. Lan erdia gaindituta, 12 eta 4. Zakea luze. Erantzuna indartxu. Aurrean da pilota, bere burua saldu du, baina txosta egin du, hori ere gainean da. Tanto. Ondo orain. Olatz Arrizabalaga. Oin pelote aldatu du, ni bendo bizitza utako gala. Bizitza zigudila pentsatopa. Zer duitzen zaizu, biziago aterako duela? Edo atera beharko lukela? Normalin, bai pentsatopa, bizitza zigudila. Bueno, bi bizitzak eta bi motela dauz, Bi bizitzak eta beste bi moteltxuk. 4 jarri dizkiezue. Bai. Hor. Salduta zegoen erabat Leire Garai. Oin Zuloti izaketan. Barruti izakea. Ea. Aztertu nahi, tira egin du pilotak. Agina. Beste pilota badau. Beste bizitza. Zaki izin da hori, Bai. Pilota hauek, mutilek erabiltzen dituztenak bezala, zebo izaten dute? Ez teke holan zebo, endizoz zerbait gitz zebez ezateko. Orduan eman egin dio. Ba, eman egin dio. Orain erdi izakea. Naztu nahi du jokoa. Zakea eta hau ere kolpe bakarra jota. Ontsa esanlik Arrizabalaga bere zenin sartzen hasi dela. Partidun sartu dela. Gero pilota aldatuta nik uste eragin pixkat izan duela pilotak ere. Eta 5 tantura ekarri du aldea Gernikarrak.
Oraingoan botea Erne, barruan. Arrizabalaga. Eraman nola edo ala Garaik. Ormabiko tanto. Partida pixkat aldatzen nahi dela ematen du. Bai, aldatu da, bastante oingo peloti ez da berape, bai, berape oin eskumia ez da beste grazia bat azemontza peloti. Lehen nizteit bilurra. Beldurra pixat, agian. Berotu arte erosepa ez da izerako, bai oina beste grazia bat azemontza. Hor nahiko lan izan du tokia hartzen eta eramaten, eta gero begira. Ze Ormabiko ederra. 8-12. Sakea luzeegi. Horrengo tanto gozo garrantzitsua dira. Urrengo pare bat tanto alde batera joan edo bestera joan, alde handia dago. Gero txoakupe bai, hemendik horreak udana garrantzitsuek. Bai. Baina oina apur bat urratuz gero, gero urratxoa. Azpitik ateratako sakea, erantzun dio, baina pilotak kanpoan egin du botea. Oholtzan, egurrean. Eta pentsa, aldatu duenetik sakea pilota Olatz Arrizabalagak 5 tantu jokatu dira, eta hauetatik 3 sakez lortu ditu 24 urteko gernikarrak. Bederatzi eta 12. Erki erantzun dio horrengoan ere Leirek. Eta huts. Niretzat okerrari da. Ez zait gustatzen, horrela esatea, ez zait gustatzen. Berak izango ditu bere arrazoiak eta bera dago kantxan, eta berak seguru ni baino gehiago dakiela zer egin behar duen. Baina Nahutzapea larra harinei arrizketan dago. Apur bat pelota zugaitxua eta peloti hobeto hartzen da nina arrezgeko alau, hobeto urten guluzkitzu. Apur bat eukeratu hobeto zein arrizge bidamen da zein ez da... Bai, ez da importa dozen arriba pilota edo dozena pilotaka da jotzea, etorriko da onona. Gainera batipat kontutan hartuta, berak kolpe gehiago duela. Gaina esana, seguru berak, nik baino askoz gehiago dakiela. Tantoa gorri eman dute, eta niri zalantza gelditu zait. Niri kamarik ez da ikusten da, oin errepetizin Ni hobeto xonago, ez eta elkarren gandik urruti ez gauden. Zalantza, ez dut esaten ez denik balekoa izan, baina txapatik bertan zen. Ea, hemen. Buena izan. Bai. Akaso txapia ikutuko zan, bai, juza bertan ondo eta... Bai, balio duena juezarena da. Gu bino urraua ondo. Bai, eta hobeto jarrita, eta... Jueza. Beste... ikuspegi bat dauka. 10-13. Orgaski jodu, Leirek, Getxi ondo Arrizabalagak, Eutxi, Garaik. Ara, Zabalera. Horreztu asmatu. Ez du asmatu. 14. Zemat eskerri utzinan, zemat pelota galdu da. Bai. Olatze berak. Estadistika egingo bagenu zenbat pilota bota duen ezkerrez azpira edo kanpora. Besti beren meditu kendu garik. Ez, horri. Garai beren partidu egiten da. Nik uste dut oso partidu argia egiten ari dela. Bera badakiz, bere jokoa zein den, eta hori ari da egiten. Ez eutzen da bata beste igane da, eta beren partidu egiten da dela garai. Eta segidan, etenik egin gabe, beraien martxa batean, 14. Ezkerrez ondo. Hor berriz ere hanketara. Olatz Arrizabalaga.
Ezkerrez orain. Eutxi. Aurrean utzi du, Ormabikoa eta tanto. Hau ere oso polita. Oingun bai, eutzin tantu eiak daukeri hartu arte, daukeri hartu da nien barriz gau. Da erreza, horreta ondo urtetik. Apur bat pazientzia gehiago barri zabala. Da nipen dokuru moruen jenti buruei itxotzaka publikun da igula pentsetan da behiela. Gero hor, bitantotan edo bota beharrez diren dejada horietakoak bota ditu Leire Garaik, ez dakit agian partidua luze ingo zaio. Ez dakit, Ze hor arnazeztuka ikusi dugu eta badaki aurkaria itxuraz bada atorrela, hor berriz ere eta hau ere aspira. Alperrik, horretara zelik. Bera da bilgaltzen da. Daganera sartzen da pelota zailetara, goiti datozan pelota bai, sartzeko. Bat indarri gabe dator, goitik, zeuk egin behar diozu dana. Hori pelota oso gatsa da. Oso pilota zaila. Egira, horre. Igusten da postura badu, garbi dago, hori jokaldi hori egiten badaki. Handi goiti datorren pelotiolan hartzeko, bai, mutilek eta profesionalak eta hartzen da, etanak esan be. Ara. Barruan, justu. Horixe, justu. Barruan hori ere aukera guztia du tanto egiteko eta egin du. Ez da konforme. Ez dakit ze arrazoi den. Zaki falta izan dela. Zaki falta izan dela. Baina, juizan ondata. Juizan zoza egi dugu. Bai, eta zozartarako ere bai. Bai. Horixe da bere lana. Lehen beste bat izan da, zalantzakoa, txapa izan ote den edo ez. Nahiko zalantzakoa zen, orduan Arrezabalagaren aldekoa adierazi dute. Hortxe da. Ea, lankideok berrez ere hori ikusteri badugun, niri ea ikusten dugun bai bitu hortxe, hori da. Eurek aldeen zazen gara, ez da? Bai, nahiko justu hori ere, ez dakit zer esan. Dana dala, juza fallo hileik eta berena baitze pelota ez egidin bitza, ez berak pentsau da benaz gartu tantu den hori zelik egin. Oin, alrebez, bera pentsau zera izan dela eta segidu, eta gero protestatu bale, bai. Bai, segitu eta gero hori. Bai, segitu eta gero protestatu bale. Mira hor, ze ederki jo duen, barruan luze. Eta hor, Gernikarraren begiratua ez baitzegoen epaileak zioenarekin konforme. 16 eta 11. Garai berea segituko du. Pilota goian jarri, arrotu, atzeratu. Orain arte oso ondo da. Doakio eta aurrerantzean ere ez dut uste aldatuko duenik jokatzeko era. Bakotxa beretatik egiten dut, eta pentsetan dago hortiz igoiti jo, eta hidi kenduko zala, eta lantzen mina jo da itxen noa, zola narriz gauzkero. Ormabikoa dotorea. Enrique, pentsa zenbat pilota bota duen gaurko partidu honetan Olatz Arrizabalagak, baina 12 eta 16 dira. Bai, oino partidu ez da junte. Oino partidu azelik, bai, apurra fintxua egin. Lekutetik arrizko dugu, Urrutitik eta hortik indarra behar da horra alegatzeko. Behorren jokatzeko eri holan da, Horre beti arrizketan dut,
Hauzakea da, eraman, ondo, Leire. Olatz. Uts. 17 eta 12. Egin eta galdu. Berari da. Eta ari gara ikusten, bi pilotari arras ezberdinak. Oso desberdinak. Bai, erabat. Tantu bai, garaipe ditu tantu batzuk eta bestatzuk galdu ez da beren joku iten da, tantu gehienak gorrezak ditu. Eine galdu. Inde galdu, bai. Bera da usaba frontoien. Berak ditu eta bera galdu. Eta bostanturen faltan bostanturen aldea. Alde oso polita da. 18. bila, Gasteiztarra. Hori baztertu egingo da. Eutsi. Zabalera, kanpora. Zabalera eta kanpora, beraz. 13. Oie, ondo bota da inbe, ezkerra. Bai. Arto zuluen da, Bai. kaku. Nola eman dion, eutxita, pilotakadari eutxita. Bi hiru oso ondo urtotze eta ingo gara txapin albora junda, bai, bat emate normala da urtetik da. Ola, narriz gauz gero. Amairu eta mazazpi. Estutu nahi du partida. Arrizabalagak. Horren pilotak da luzea. Hori oso ondo egiten du. Garai, Gormabikoa. Horren gozo, ederra pilotaka da. Eta orain, zer egin behar du? Berriz ere atzera. Eta sorte handiarekin hor. Sorte handiarekin Arrizabalagaren tantoan, nire ustez bintzet, erabat, iez egindakoa izan. Bai, apur bat dizen, sotamando jota, Bai, bueno, danak txarturetetik, ez da, erreza, bat ematzuk ondo, zuerti bidu. Bai. Orain urte bukaeran gauden honetan, ez aldaba izaten urte bukaerarako azkenean sorteak dekin egindakoak eta galdutakoak parekatu egiten direla. Begira, hau nola jo duen. Hor, bota egin dio kolpea. Bai. Eta pentsa, pentsa. Ondo urte. Zakea da, indartxua gainera. Olatz. Orain, era bat agindu nahi du. Pilotaka da ona. Eta ez da iritsiko. Holan jokatuko gala useri jo botera lehenengo hiru pelotazo jota gero ju nahi dira. Beste txorigatek anteko luzkizo. Eta orain atxeden aldia hartu du. Leire Garaik bere botelleroak ala aholkatuta. Horrelakoetan takoa pixkat aldatzea eta ere izaten da gehienetan hori lan psikologikoa gehiago izaten da. Oin Garai hontan aldatzi ez da ona seinale garai hontan zozer minemoten dagoena. Nik olatzea tranquile jogatzeko pasintziago gehiago esatu zalarren eta beren botileruak. Ez da, errazan nobera guda murun gauzak eta danak ondurtetik ez da. Bai, eta sarri izaten duguna, Enrique, hemen kanpotik dena oso erraza da. Eta hor, jende ezaguna, Mendilibar entrenatzailea ez alda hori. Bai. Pilota zela amorratu bada. Bai, futbola itxitzen, eta sarri oten da frontoien paletan jokatzen da, eta astin paroa bigarrero etorten di. Bai, uste dut, egunen batean kontatuko dituzte, beraiek, baina uste dut Mendilibarrek eta Mandiolak eta partida interesanteak jokatu zituztela jokalari profesional batzuen kontra ere. Bueno, oinbe lagune dit, eta bakit Eiberren jokatu gana. Bai, Eiberren bai, jokatu zuten. Mendilibarrek Ikusteko izango zen. Mendilibarrek eta Mandiolak, saltzian. Bai, bat abstin kontra. Mendilibar da Martínez de Blate. Da Irujo eta Mandiola.
Festa harra izango zen. Mendilibarrek ere irabazi. Pelota gozuaz, Ba, ez batari eta ez besteari galtzea etzaile gustatzen hoiei. Olatz, Arrizabalaga. Txapa gaineko indarrez. Eraman. Hori tanto. Justu. Pentsako kanpa, eta bida gara, beti gora emon itzata, hola, beti gora emotorako nien, ez da seguru izaten. Eskerraz, lan beti gora emotorako. Nahiko azkarra esan dut. Barruan izango zela, barruan izan da, baina... Ondo, justo. Bai, estu. Beitu, zer izo jokatzen hasi da nien apur bat, beste modu batera, zela numotzan partidu igulta. Zakia eraman, Arabarrak. Zabalera, hor dauka aukera Arrizabalagak. Zer nahi ote zuen. Orain pausu egin da atzera. Orain biak joko antzeratxua egiten. Barruan justu. Epailek ez dute zerra dirazi. Ormabikoa txapapera. Kantu garantzitsu izen dago bizendako, 18 jamazei, 17. Alde handia dago. Bai. Alde handia dago. Baina olatzak bat amatzuko lako geti, ez da nintako. Arrizkaren bide horren joko. Bai, eta pilota egokia zuen, hori Ormabikoa jotzeko berak daukan teknikarekin, hori ez da harritzekoa hortan saiatzea. Baina 18 eta 16. Txapapera joan zaio. Eta pentsatzen nuen, Enrique, sei urteren aldea daukate hauek, eta partidu gogorrari gehiago utxiko ziola Gernikarrak Gasteiztarra baina 18 urtekin hauek prestatuta daude, Bai, garai ekitzaile da. Berrura berriz ere, eutxi. Eta 19. aurkariaren zat. Bai. Bitxapa gaineko oso onak jo dizkio. Oso onak, oso onak. Jarraizea ere, etzen agian idea txarra, baina Leire Garaik esango du, hau da nire jokoa, zuk arriskatu, irutanturen faltan, irutanturen aldea dut, zeu botatzen badituzu, eskertuko dizut. Emeretzi eta Masei. Oso ondo eskerrez, zakeari erantzuna. Olatzek, orain atzerago. Ez dakit partidu zuen zenbat aldiz hartuko zen aidez Leire Garai, baina oso gutxitan. Baten ez, topenta. Segurazki, alerik ez. Eta begira, 20. ere lortu du. Pelota erreza zen, pelota erreza. Pixat baztertu egin zaio. Ai, hor eskuari eutxi egiten dio. Hor kolperen bat nik uste dut hartu duela Leire Garaik. Baina bukaera ia bertan du eta ez dut uste kolpe batek eragotziko dionik behar den bezala bidea egiten. Ikusiko dugu, 36, orain dena ondo egin behar du. Arrizabalagak nahi baldin badu finalean izan. Igul partidu galdu. Hor eskerrez jarri da, aukerakoa du, eta hori hor bukatuko da. Aurretik kantu falta inion da, holantxe zabalin peloti jarrepote puntan dejari inge,
nabesti torritiago, ez dut ikendut, degadia buena injebe harrapa bitxotza, eta saldu. Bai, hor pilotak da kurioso hau izan da. Kantxa erdi-erdian eskerrez jarri da. Horrek esan nahi du, jokaldi horrekin konfiantza handia duela. Dejari ditza, bai, ondo injez, da gara besti duk, domina. 21-16. Zakea luze, arabarrak, edarki erantzun dio. Bizkaitarrak, berriz ere Garai. Kantxa erdian du pilota. Tejada eta tanto, bukatu da. Ze era polita partida bukatzeko, arriskatu egin du eta garaipena Gasteiztarrarentzat. Zenbat gauza ikusi ditugun partida bakar batean. Bai, kantu desberdinepe asko. Da nik uste dut, Arrizabalaga apur bat buru igualta batzuk emotideko, bai, ikesteko egin bida horrek ezope, ja. Ikesi partidu ikestiek ez daude grazia hondik iken. Partidu galtzik beti emoten daude penia. Bueno, eta hemen dut, nerekin Leire Garai, Leire, zorionak. Eskerrik asko. Ze jokatzeko era hain ezberdina. Zuk segi eta segi tantoari eutxi, pilotak da luzatu, lau kuadroko arrastua bilatu, eta berak arriskatu eta askotan asmatu ez. Bai, banekien partidua hola lateral nuela, atzera bota ez da berak arriskatuz hautze ginez, eta bueno, balan junda, ez da partidu superlita izan, akatsatzko egon dira, baina bueno, pentsat irabazi eta pozik. Baina zuk oso garbi zeneukan zer egin behar zenuen, zuk bazenekien. Pilota goitik arrotuta atzera, hori da gaur horrela jokatu behar zen. Bai, banekin pasentzia auki behar nuela olatzekin, asko jokatu dugu kontra, eta ezagutzen ginen, eta bueno, atzera botaz, azkena partidua nire alder hori da, eta bueno, pozik. Ikusi zaitugu momentu batean hor partido bukaeran eskuin eskuan, hola zerbait aldatu nahian edorrela, arazoren batez? Bai, bueno, udatik daramat atzarekin gaizki, honintzen San Mateon jodiun nun, eta gero egonaz beste hilabete terdi, diario baskotik jokatu gabe, eta bueno, ez haitzen datzen, baina bueno, aber orain finalean ondo dakadan, eta partidu polita egin alduan. Amaia Aldai izango duzu aurkari, sasoiko dago, ura ere. Bai, Amaia oso pilotari ona da, momentu honean dago, eta bakit partidu zaila eukingo dudala, baina nik nira egiten saiatuko naiz, pazientza eukitzen, eta txapela etxera eraman aldudan. Plan polita da, urteko azken egunean honea etorri eta 3 final ikustea. Bai, irabazi edo galdu hemen egongo nintzen, partiduak ikusten, eta orain jokatu behar badut finala, asko oso pozik, eta ea urteari amaiera hona ematen diodan. Ea, suerte izan, eta finala handia jokatu, eskerrik asko. Eta Gabona kondo pasa. Eskerrik asko eta berdin. Bueno, irrifarrea zaio kentzen aurpegitik eta normala da. Nik uste askorentzat favorito aurkaria zela, eta garaipenak badu poz hori berarekin. Enrique? Bai, hori... Gauza asko eskaini dizkugu partida honek. Bai, hori aurretik ikusten zeu, Arretabalak azartetan modu remati eta danger gehitzu bat posible asko deko lairo azteko, bai, horrek gauzo kondo inezik alperda. Esan dizugu, Olazar torneoaren barruan gaur 2 partida eskeniko genizkizuela, eta bigarrenerako prestatzen hasi dira 4 protagonistak. Ander Murua, Arrazatearra eta Aimar Morga Etxebarria Zornotzarra batetik, eta Aitor Etxebarria Nabarnizkoa eta Altuzarra, Jorge Altuzarra Ezkaraikoa bestetik. Mata eta Aizpurua finalean dira, Fernandez eta Aiztuetari irabazita, beraz, haiek aurkaria behar dituzte San Silvestre egunean, hemen Zaldibarko Elizateko udal pilotalekuan finala jokatzeko. Tarte txiki bat, eta berehala gara berriro zuekin.
tiempos eran otros y no llegaste a jugar aquí en el torneo Baja. No, la verdad que no, porque bueno, coincidió con la Olimpiada una cosa y otra y la verdad que no llegué a jugar. Pero bueno, vinimos a jugar en Interpueblos, me acuerdo, y creo que jugamos en el frontón viejito que había aquí, pero ya en el nuevo no. Sí, debuté muy joven, entonces pues bueno, no tuve la suerte de jugar este torneo que vemos que año tras año, la verdad es que mueve mucho público y hay un ambientazo. No, la verdad que es un frontonazo. Aquí se puede jugar muy bien la pelota y la verdad es que la gente responde muy bien. Es uno de los campeonatos punteros, ¿no? de Euskadi. Hay que seguir y sobre todo cuando juega gente buena como este año. Buen partido del 4,5, el de parejas pues bueno, no ha sido tan bueno, pero siempre están los pelotaris punteros y hay que estar aquí con ellos. Nekiarenak eta Renovalesek defentsan oso ondo, partidu osoko modun oso ondo eta Olatxeai morala bajatzeko modoko tanto itzagin du. Jo, ari kaso egiten badiote, ikasiko dute bai, ofizio hau. Kaso egin jarak esaten da nahi, eso da, kaso egin gero, inalizeti bai. Hori bai. Baina ikasteko nahia, adin honetan erdia baina gehiago da. Bai. No vale, orain eskuinez, Olaetxeak amorratuta jo du pilotaka da hori. Hor da berriz ere, dejadatxo efektu eta guzti, Ormabikoa txapara. Lehen antzeko egin du Olaetxeak. Lehen antzeko egin du Olaetxeak. Dain ondo bototza Olaetxeak zula, Renovales ondo, Ormabizek, ondo, apurra txatil jogal jumaltze, kriston tanto egin. Bai. Hola, baina. Hoi no, ikusten du. Aldienak egin, tanto ike lortu duzitia, horret esan gaina egin. Gogorra. Kanpo da. Ez? Horrein dibarruan da hori. Olaetxea. Pintan utzi, Dotore. Horrein aire hartu beharrekoa. Eman dio gainera. Renovalesek zabaldu, Olaetxea. Ez da txarra. Bai, Renovalesek egin. Renovales defensan, Olaetxea. Renovalesek Ormabikoa. Olaetxeak berriz ere ezkerra armara oso ondo. Eta azkenean Renovalesek eutxi. Eta Olaetxeak berak galdu. Sufridu gehi asko Renovalesek. Renovales sufritzen da. Atakien, reatakin igule gehitxoa Olaetxea izango bai. Renovalesen defensia. Bai, eta Olaetxeak hor egin du meriturik. Bai. Baina azken horixe falta. Agindu du, tanto eskuan izan du hor, Renovales, pilota lagata zegoen. Lagata. Bai, efektu apur bat txartu jota eta efektu raru eta zera, eta Olaetxea bere botokar apur bat izan, eta Olaetxea kantzute, Bai. Hori, tanto hori galtzea, nekearena da. Baina amaik aldiz errepikatu duguna ere nik uste, orain honetan ere ikusi dela. Batetik defentsa ikaragarria da duela Renovalesek, eta bestetik ezkerraren efektua beti berezi izaten da. Gaizki jotako pilota asko izaten da. Gaizki jota eta eskapada moduen da, sozalan alan buena egin joan da, eta gero, Olaetxea lehenengo tantu gizien balitzez harrapokoa. Bai. Olaetxea palizia hartu zen. Ugaitz, Renovales. Renovales berriz ere urruti mantendu nahi du Olaetxea. Luze berriz ere Liztartzakoa. Eta azpira, etxi egitu. Minutarrik ez gara. Hauxe izango da Renovalesen azken zakea partidu honetan. Olaetxeak erantzun dio, Renovales luzen. Olaetxeak eskura jarri dio tantoa finala, Ormabikoa, eta amaitu da ez, txapapera! Egan ezan da.
Ola Etxeak. Barruan Ezkerron maikutuz. Zabaldu. Renovalezek. Ola Etxeak oso ondo berriz ere barrura. Ormabikoa tanto. Arnazek hartu ez nire ikusten da Oletxea, ez da nervio da zagon lehen bide da toingo paparra igartzen zitza. Bai. Roingo tantu ez da izenengo horra, oinatza peloti berak aldatu. Sarri ez toko lagu ziduz. Ez da nik ere. Behin eta berriz pilota aldatzen ari dira. Eta aurrera doazen bitartean, izango dute ez da taktika txarra. Ez, sorpresan arrepeti jarren, oso zerraru, nitzago ni tanto itxeko, eta... Bai, zerbait nahazi. Zerbait nahazi. Ez da uizteko Oletxea, Ez. Ola Etxea oso partidu ederra jokatzen ari da. Bizek oso partidu duna. Hor da Ola Etxea, gogoratu, 17:21. Zabalera, falta. Amaitu da. Finala, 22 eta 17. Zenbat gauza polit ikusi ditugun. Final baten barruan. Gure hamburguesak mimo handienarekin egiten ditugu. Kilometro zero okela onenarekin. Bertoko okela. Baina zuk, zaporeagatik gogoratuko dituzu. Baserria kilometro zero hamburguesak. Ikusi gure aukerak webgunean. Eta orain baserria kilometro zerorekin babestu zuaitz bat.
Olazar torneoan badakigu nortzu jokatuko duten lauterdiaren barruan, bai emakume mailan bai gizonezkoen mailan, badakigu Pinakakoan Mata eta Izpurua izango direla, bakarri falta zaigu jakitea haien aurkariak zeintzuk izango diren, eta hortarako kantxan dira Ander Murua eta Aimar Morga Etxebarria, Arrasatekoa, naiz eta uste dudan Zarautzen bizi dela edo han ibiltzen dela behintzat, eta Morga Etxebarria, hau Zornotzarra, haue biek oso impresiona egin ziguten aurreko partidan, eta aurkari Aitor Etxebarria, Nabarnizkoa, eta Jorge Altuzarra, Ezkareiko Errioxarra. Horretxura zarazo txikiren bat izan da pilota batek, baina topatu dute, ez da? Ez topen, topo ondo inoz, ganda bizbultaka, horre gimnasia rimikako zerako tendia. Bai, tapiak edo. Bai, alfombrak, batut eta haren barruru sartu da itxuri eta ez daipa, zein jaben, ez da agiritea. Bueno, lau tikiru behintzat, pilotari oso indartsuak. Aitor Etxebarria da, iruretan angaraia ez dena, baina argi honekin, honek joko ikaragarria du, eta aurkari arriskutsua da beti. Bueno, Enrique, ze tankerako partida? Lehen zerbait esan dugu, baina ze iruditzen zaizu, zer eskaini dezake partida honek? Nik partida honetan ikustot Aitor Etxebarria joko hundizaz, da atzelan eze Altzuzarra gogukin, baina Gorrizepe Murua oso ondo dabil, da Morga Etxebarria niten tortxongo da lakakua. Morga Etxebarriak Altzuzarra domina bingo da, da Altzuzarra domina badau, eurruen Muruak etako da partidua. Bai, Morga Etxebarriak daukana da oso konstantea dela. Pilotaka da handia du, eta gero askotan jartzen du pilota horratzean. Azkenengo ez dakit, 2 edo 3 partido ikusi dizkiot, eta beti era berean. Eman, segi, eutxi, aurkariko gorra iruditzen zen. Bastante konstanti da, eta pelota zupe bastante jote juten, nipen dut atzien Morga haingo da, dominoko da, lepu sarrizetan erakutziko txala zerai, Altzuzarrai. Enrique, hau dira, gero ikusiko ditugun pilotak edo... Bai, ja jokatzeko pilotak inabiz. Pixa dibiliko dira, hasiera hontan bintzat. Bueno, hasieran beti zego apurtxuaz da beti biltzen dien gehiago. Aurten honi larraiko ikesta zuertau, da ber... Horrein arte txapelketa guztian zehar gustora, ez da? Bai. Golden materialarekin. Bai lauterdian eta baita binaka ere. Txalo artean egingo dute ibilbidea kantxa erdira lau pilotariek. Epaileak txapa aidera eta lehen biziko sakea urdin. Hortxe, azkenengo aholkuak. Hau badakite, dena den nola jokatu behar duten. Nipen, gaur da lehenengo partidua Muruak eta Morga Etxebarriak alkarrekin. Claro, hemen
murua ezagun espinalek arazu gehiagulako murua etorro da. Baina, lehenengo partidu da bela uste dut Alkarrekin. Bai. Dena den, biak da biltza oso joko honean, aste honetan egunkari indartsu batean, ia horri alde osoa eman diote Ander muruari ere. Eta, horrek esan nahi du, zerbait ikusten dela, gero finalean dago, eta menos gauza kuriosoa gertatuko da, Enrique. Gaur, Ander murua eta Aimar Morga Etxebarria elkarrekin dira, eta final horretan, aipatzen genuen final horretan, elkarren aurkari. Elkarren aurkari, bai, hori holan da. Kuriosoa da. Bueno, horrek esango du jokun onduen, hoi momentu honetan euro da bizela. Bai. Elkarren aurka askotan jokatzeak esan nahi du joko asko dutela. Ea, zer moduz moldatzen diren lau pilotariak. Gogoratu. Bi Bizkaitar, Morga Etxebarria eta Aitor Etxebarria. Eta Gipuzkoar bat, Ander Murua, eta Errioxar bat, Jorge Altuzarra. Ea, az da dila festa. Lehen da biziko sakea, Aitor Etxebarriarena. Errazo erantzun dio. Morga Etxebarriak, gainean, hori ere gainean. Erraz, ezkerrez, Sotamanoz. Ezker gantxoa indartxu bankatara, Orkeinu eta utzi. Iruditzen zait, Ezkerreiko atzelariak askotan ibili beharko duela gaur, orain da bilen toki horretan. Earki. Orain aurrelariak, elkarri gain hartu nahirik. Biziek indiote partidarien, Enrique? Bai, galtzeko ez da. Altuzarra. Barruan Muruak aukerakoa du. Atzera, baztertuta gainera, oso ondo. Hortik emango dio. Baina kanpora. Kanpora. Gorputzean sartu zaio. Bai, gorputzean sartu zaio. Apur bat bote okorra itzata konfianza zuzua azkunda. Gero gorputzean sartu pelotia. Bai, nik uste dut pilotaren gana berez ondo dela. Ondo eta astiz. Pelotik apur bat okertu da nien gorputzea etorriako. Ez dut uste bote santua ere egin dionik. Eta beraz, estrainekoa, urdin. Etxebarriaren zakea. Zelariari utzi, Altuzarra. Eta Morga Etxebarria. Baztertu zeko bidian dijoa, eskerra zo egokia du horrelako pilotak ateratzeko. Hor, efektu eman nahi izan dio pilota bazterrera eramateko, ez du lortu berari, eraman, berriz ere zabalera, eta ondo. Oso ondo, Aitor Etxebarria. Bai, Aitor Etxebarria hori momentu honetan joko onditzen ikusten da, eta peligrosu eta holan labur-laburrien ondo manejetan da. Eskerreideekin bebait, eskerreideaz minon ditzen dago. Moral onditzaz dago. Eta Espinalek zer du, badakizu? Atzamarra pintzauta edo. Pintzauta? Bai. Zertuta bai. Esan da benik. Espinalek eta Morga Etxebarriak bikote latza osatu zuten. Baina lau pilotariak egongo dira ondo, lehen esan dizu egun bezala. Ander Muruak eta Aimar Morga Etxebarriak gaur lagun direnak, Laister finalean, beste final batean.
elkarren aurka aritu beharko dutelako. Momentuz, 2 eta hutsatzetik dira. Erki Altuzarra. Bolea zazpira. Eutsi egin dio pilotari. Bai, eutzi ero asko bajatu guri zen dut deprisaz. Atzelari etorreketako nero labur zako guri zen dut txapatea. Dena den ikusten da. Nik uste dut hasieratik ikusten dela. Aitor Etxebarriak zer nahi duen. Joko alaia eta aurrien eta da. aurrean aurkaria behartu eta agian guk egin dugun interpretazio bera egingo zuten beraiek ere. Atzean normalean Morga Etxebarriak aginduko duela eta orduan aurreko aukerei ezin zaiela muzin egin eta aukera dagoenean arriskuak hartu behar direla. Pilota aldatu dute? Aldatu da. Lehengoa oso pilota polita. Bai. Emandakoan ibiltzen dena eta Altuzarra gogotzu ikusten da, Bai. Ea. Muruaren sakea. Ezin hartu Etxebarriak. Hor da murua berriz ere utzi lagunari. Goian oso ondo Altuzarra. Ezkaraiko atzelaria. Ezkerra antxoa. Orain bolea. Txapa gainekoa, intentzio hundiz egindakoa. Aipatu dizuegu agian inoiz ez dutela elkarrekin jokatu Muruak eta Morga Etxeberriak, baina hor ikusi da bat Zabalera, bestea Txokora. Pelotariak azkar ikasten du, pilotaria denak. Morga Etxeberria. Hori gainean da, eta baztertu. Txapa, garbi dago zer egin nahi zuen Ander Muruak, pilota barruan, luze, baina ezker hor baikutu du eta Aitor Etxebarria hortxe urrien lagurri ingudu du txapa kontratik, bai, klar, txapa urran ibilizko lantzimatek zagatetatzen du. Egira, azkenean, txapa hortxa izan da Zaldibarko Elizateko udal pilotalekuan eta markagailuan lehen da biziko berdinketa. Pina eta erritmo aldetik oso partida bizia, oso bizia. Sakea oso atzera, baina erdira ondo utzi dio Ezkaraiko atzelariak. Orain berriz ere atzera egin beharko du. Erra pilotaka da. Botea ia 6an. Ederatzetik gara kanpora. Eta txaloka ari zaio Aitor Etxebarria Jorge Altuzarrari eta egia da, ondo aritu dela Ezkaraikoa, baina Etxebarriak ere jakingo du lan eskerga egin beharko duela Jorge Altuzarrak Morga Etxebarriaren erasoari eutsi nahi badio. Hortze ikusten dira, bata bestien benzidu zin jo nino. Sakea da, Sotamanoz bebean hartutaren mandu Muruak, gero bere burua saldu du. Hori bazterrera doa,
hori gaiztotu egingo da, ondo atera zaio, baina gora. Erretolika eharrean ibili da, gora bota duelako Altuzarra. Bai, oso ondo, Morgak zabala zain dut, jo goigoizen da zazpikuadrun bastartu. Zarritzen zeire moten ibilti bino gara, zabala etxoan hartut, harrapetan da nien eskerrek orman bastartu honek aztio gonin hortze duke failu txuga. Jota zera bai, bastartu gitxia, beteran nut bino. Eskerrek ormi gitxia topau. Ezkerrez, oso postura naturala dauka, ezkerrez. Morga. Hori ere bazterraldera, ondo gainean da. Atzera, muruak. Horra aukerakoa izango du, ez, utzi egin dio lagunari. Berriz ere atzera, atzera eta atzera, Morga Etxebarria. Bista ona, Bai. begi bista ona dauka. Oso ondo. Aitor Etxeberriak. Utzi egin dio pilotari pasatzen eta kontrakantxako oholtzara joan da muruaren pilotaka da, begira. Hor. Pelotik eskun minimum baduza lantzik. Pelotik eskun Bai. Itxik. Nik uste du tentazio eta dena izan duela jotzeko, baina azkenean ez du jo. Uts. Batean, begi bizta pikaina azaldu du, orain honetan. Prisan larri dekola ustot. Bai. Piskat behartuta bezala, presaka. Prisan larri partidu amitzeko. Enrique, partidu irabazi nahi duenak lan egin beharko du. Bai, ikusten dan moruen lan eta desenta. Muruak eta Morga Etxebarriak 4, Etxebarriak eta Altuzarrak 4. Zakea luze, 10 ederki erantzun du Altuzarrak. Aire hartzeko modukoa, ez. Atzera Morga Etxebarria, oso ondo. Hora, korputzera etorri zaio pilota. Bai, emotera, larrei emotera. Ona, pelota ona izan da, eta emoteko moru izan da. Baina sartu egin zaio pixka, niri ala iruditu zait. Bai, apurba sartu egin zaio. Da, bere postura ere, askotan jotzen du pilota gainean balu bezala. Kargaute moruan. Kargauta moduan, bai, begira. Oin dena den hemen gehiago izan da, bera guzti baino gehiago etorri zaiolako pilota, eta hor, lehen Enrique Agirrebitek esate ziguna, hor ikasi, eutxi tantoari. Baina okerrez banaiz, Morga Etxebarriak 22 urte ditu. Eta beraz, 20 urte ditu. Eta beraz, oraindik zerbait izango du ikasteko. Barruan, hortan tentazioari eutxi egin dio Etxebarriak. Zabalera jotzeko ezen pilota txarra, baina erra pilotaka dago ere. Botea 6an, bederatzitik, gora. Oiko txapara. Ez da bileko nien Altuzarra buena asko iteko, zazpitik aurrera pelotak itxikoten dut, hemen digatzeko esparrutik, inoi betxago guztetan, Hemen beti hemen atzeko punta noti hori izta. Gero pilotari batzuk badaude, 3 pilotaka da 8 jotzen dituztenak, eta beste 4 zabalera, edo ies egin, edo gora, edo hola. Baina Morga Etxebarria ez dagoetakoa. Ekin egiten badaude.
egin behin biher, ostantzen Etxebarria. Bai. Barruan da. Hortxe ezker gantxoa Muruak. Eta gero baztertu. Aurretik dira gorriak. Lehen da biziko aldiz, final aurreko honetan. Sei eta bost. Horatu, bi eta utza horreratu dira Etxebarria eta Altuzarra, gero Bina, gero 3 eta 2, 4 eta 3 eta 5 eta 4, eta orain bi tanto errezkan egin da. Lehen da biziko aldiz. Aurretik dira Arrasatekoa eta Zornotzarra. Luze egi atera du. Sake Muruak. Hau ere sake luzea, baina barruan. Sake oso polita. Barruan. Mate zuen gora joango zela, arrastotik gora joango zela, baina ez du ikutu itxuraz. Ederra, eraman. Pilota gaizto eraman du. Orain gainetik pasatu nahi. Morga Etxebarria, ez da lan erraza. Etxebarria berriz ere. Atzera ondo burua. Ai. Ez dakit zerrek jo duen pilota hori edo atz puntarekin edo. Berriz ere, gorputzera etorri zaio pilota. Morga Etxebarriari, baina Etxebarriari. Hori barruan justu. Ezkerrantxoa, barruan da. Berriz ere ibili egin behar Muruak. Gainean eta kanpora. Ez da tanto eder bat. Aitor Etxebarriak. Zabalera oso ondo. Etxebarriak. Oso ondo moztu Zabalera eta gero zuluen dejadia. Da atzelari zendako luzetxoa ailegetako. Bueno, Enrique, de repente esan behar dut. Bestela, goguakin geldituko naiz, eta zan behar dut. Diskuro batean gaizki esaten badut Morga Etxeberria edo Aitor Etxeberria, aurretik barkamen askatu behar. Askotan nahi gabe ateratzen da, baina bai. Aimar Morga Etxebarria Zornotzarra da, eta Aitor Etxebarria Nabarnizkoa. Beraz, argituta gera bedi. Sakea Aitor Etxebarriaren eskuetan, seigarna lortu baitute. Sake bizi-bizia. Bizkarra zeutxi egin dio, pilotakadari. Mira, orain Bizkarra eragusten, Errioxarra Bizkaitarrari. Atzera, zortzitik. Morga Etxebarriak eramudu, Morga Etxebarriak. Hau, erdi ies egindakoa. Hau emandakoa, pentsan undabilen. Ezkaraikoa, ederki. Keinu. Arrasatearrak. Eta astindu Zornotzarrak. Zazpi eta zei. Atzelarizek lana piletan da bizela pentot. Aurrelarizek bino atzelarizek ezak astigetan da biz da azkenien bat aro bestiek Murua pelarrai ez da sartzen. Da Etxebarria bez da atzelarizek da biz partidu
Dena den, normalean, Enrique, partida erditik aurrera atzelarietako bat geisten baldin bada, orduan aurrelariak, aurkari den aurrelariak izango ditu aukerak. Kontutan hartu behar dugu, 13 tanto besterik ez direla jokatu, eta gero askotan bigarren aldean gauzak asko aldatzen dira. Hori holan da. Hau ino lehenengo zatizen gez partidu nien da nio agunta egiten da. Esango dutena da, atzelarezek ezak aztigiren da bizela, aurrelarizik. Bai. Etorko da, hori nipento etorko da. Hemen ditanto batzuta atzelarezek bat ero bestiek. Gero askotan taktikak ere izaten dira, ez da, pilota batekin edo birekin jokatu aurkaria nekatzen den arte, eta nekatzen denean agian pelota fuertexeago atera, eta orduan zaiatu mina egiten, eta pilotari bakoitzak badauka bere partidua ikusteko era, eta Zazpi eta 6. Venga, esaten dio Aitorre Jorgeri. 6 lanean. Zabalera propio ateratakoa. Edarki utzi dio Errioxako atzelariak. Lan hona egin nahi gara, zuzarra. Beti horatzeko... Ona. Kuadrutatik erkabizta ezan, bidera errezan. Morga. Eutsi egiten dio Errioxarrak Bizkaitarrari, baina gehienetan Bizkaitarra da agintzen duena. Barruan, buruak eraman, Zotamanoz buruz gain pasatu nahi zuen, ez du lortu, baina mine egin dio. Mine egin dio. Gehi jaitotza, Etxabarriak muru gehi jaitotza hurri, momentuz da. Gero nik uste dut hori ez dela izan pilotakada santua. Torri da pilota erdi gaizki jota, eta horrelakotan baztertzen denean oso indar gutxi darama, eta behera egiten du, eta ezin eraman muruak oraingo honetan. Pilota berria. Ez du ematen aurrekoa, baino askoz biziagoa. Baina ikusiko dugu. Partido estua nahi genuen, Enrique? Hemen partido estua. Partido estua. Ikusteko modoko, da, jenti konforme dute, jente asko, da? Gaur ia pilota lekua ia beteta dago, erabat, baina jende asko bai. Altuzarra eta Morga Etxebarria. Hor dauka aukera Eskaraikoak. Pilota pesikat gelditu egin zaio. Gora. Goiko txapara. 8 eta 7. Bata joitzen dugu etxua, Morga Etxebarria joitzen dugu etxua, da Altuzarra bastartu. Hor dauko, hortik eta beda hor bastartu zatzi ona, joti bai, errakotxak gauza bat ikendu eta zeinek urtetan da nire bastartu. Ikusiko dugu, 8 eta 7. Zakea luze, baina barruan edarki erantzun dio. Bizkaitarrak, keinu, eta txarra, ondo egindako keinu izan da hori. Ibili egin behar Morgak, eta ez dakit ba, etzen aparte Goiko txapaura. Ez da,
gero goitxik etorriako eta bera peutz. Gero, nipen totatzenen gordunak urdabako efektua zuru niztia. Ea, hau ikusten dugun. Hemen ez dugu ikusten goian zer gertatu den. Ez dugu zalantzen jarriko epaileen erabakia. Ni bueno tzatitxetik. Bai, niri ere aukeran barruan izan dela iruditu zait. Baina ez du zen. Zegoen erronka hundirik, begira, hotxe. Ondo, murua, edo morga pelota txarra egin dugu, Oso txarra. Da Etxebarriak ama egona, bera galdu. Ez da, etxen Arreskatzen duenak. Goitxik itorra eta. Arriskuak hartzen dituenak, zarri izaten du hori. Morga Etxebarria. Erra pilotaka da, begira. Errebotetik gertu. Baina hortik ederkia dira modulatzen Altozarra. Etxebarria, atzera. Etxebarriak arriskuak hartuko ditu, baina behar denean. Berriz ere pilota gorputzera sartu zaio. Zornotzako atzelariari, hor da aurrean. Aukerakoa du Etxebarriak. Buelta. Hor ez dago zalantzarik. Hor ez dago, bueno, epaileak ea zer dio, baina nik uste dut. Buelta mondo. Hori berrez jokatu beharko dela. Oso garbia izan da nire ustez behintzat. Eira hor. Elkarrekin tupuzte egin dute. Zabal aldera hartu du Morga Etxebarriak. Eta barrura pixkat aurkariak, beraz ez dut uste pilotazaleak kexurik azalduko duenik epaileek erabakitako horrekin. Ederra. Bederatzi eta 8. Tanto bikaina, Oso ondo, bai murua, ez oin hartin ez dugu, bapea zartago lan da, apur bat ani, eta erotanto batzuk ikusteko nugu gitxosku zen. Bai, orain da garaia, Apur bat kantzetan azten dien. Bai. Baina, oso ondo, oso ondo egindakoa. Oingan urrela ezeka atzeratxoako lukote duzelen, kuadro bizen ondie bizek. Atzela ezeke palitxe hartzen irudi, oina atzeratxoa jartzen di eta koko gehiago jartzen dira. Zuera bat gozatu Morga Etxebarriak, hori txapa gainean intenzioz jotakoa. Defentsa lana egin behar Aitorrek. Eta orain ibili egin behar Jorgek. Altuzarra eta Morga Etxebarria. Keinu. Atzera, hemen da. Morga bate parean jokatzen ari dira, Enrique. Ez dago alderik bibikoten artean momentu honetan. Kolea. Formabikoa, horrazta iritsiko kontuz. Mina hartzeko ere. Bai, fundana abiaduriaz ziliartera. Bueno. Etxebarria oso ondo, Bai, oso ondo, bai. Egira hor Ormabikoa, ze konfiantzarekin jo duen, konfiantzaz. Atera dugun azkena, eskatzen ari zaio
Altuzarra epaileari. Beraiek ateratako azkena pentsatzen dut izango dela. Berdinketak nagusi orain arte. Sakea da. Eraman ondo. Olea horreire utzi. Sotamanos. Hori beti da zaila, Sotamano kontu hori. Burua. Hor zalantza izan du eta pilota astintzerik ez. Ederra. Eta hori ere. Zer egin behar du Altuzarrak. Nahiko lan izan du. Pelota oso egokia ematen zuen, baina Etxebarriak hor indarra ondirik gabe jo du, aztertu nahi zuen. Hau gaiztoagoa izango da. Erki atera du hori ere Morgak, baina pilotak frontizen. Frontizin bino Bea postura gatik, ez da? Postura etik, asko sartu dugu alde menetik. Alarra izabaldu. Amar eta bederatzi. Ikusle askorentzat ziren favorito. Murua eta Morga Etxebarria, baina orain arte ikusten ari garenak esaten digu ez dagoela alde handirik bi bikote hauen artean. Etxebarria eta Altuzarra txapelketa onain ja datoz. Partidu gona bihoztu. Atzera Altuzarrak. Morgak eraman. Ordu Muruak. Atzera baztertu egingo da. Eraman hori ere. Atzera Muruak. Eutsi Altuzarrak ondo. Ze borroka polita, bi azelarien artekoa. Tu, Garbiar, bi, izan dio, Errioxarrak bere aurrelariari. Eta honek, Sotamanos nola edo ala pilota frontizen jarri. Erki atzera berriz ere Altuzarra, oso partida ona jokatzen ari da. Aurrera doa, ez du asmatu atzera, hori ere gainean da, Muruak atera, berriz ere aide sartu behar Eskaraiko atzelariak eta hemen pakeak jarri ditu Morga Etxebarriak, pilota atzean jarrita. Partida gogorra ikusten ari gara. Horre era berezian jodu, eskatu Morgak, lurrean bueltak hor da Etxebarria. Txapa gainekoa, eraman. Atzera eta gora. Atzera eta gora. Beraz. Pasau ingurizitu goitik, klar, eskerrako hormi ikututzata. Ostantzen tantu una, Hazi lehengotik eta tantu oso ona. Da gogorra. Bai, gogortzen ari da partida, Ba. Gogortzen ari da. Amarna. Eta hor bere buruarekin ez dago konforme Aitor Etxebarria, baina egia esan ezingo dio aitzakiarik jarri egiten ari den partidari.
Ez, altzu zara pelotan ondo da, Aitor Etxebarria, bai. Oin artien ondo jokatzen da bil, bai, atzelarezen kulpa bezilik egota zer. Ez horixe. Nola ba? Orain aholkularien txanda. Dena den, naiz eta pilotari gaztea izan hauek dagoeneko kilometro asko egin dituzte kotxean, pilotaleku batetik bestera. Bai, honek. Baina beti, entzuten jakitea ere, ohitura ona da, pilotari gazte batentzat. Entzuten jakitea, da gero entzuten dana inaldaben, Bai. Entzun be... Bai. Konfiantzek iztuko zune esaten botzua... Zan edo esan behartzaiola egiteko, egina alduena. Bai. Ez dakitzen haiten haintzi erreza da, bai gero... Egin ezin. Amarna. Hau, Olazar txapelketako 34. edizioko azken final aurrekoa da. Eta espero genuen borroka gogorra eta alaxe gertatzen ari da. Eta orain zalantza dute ze pilota den. Elkarri galdezka ze pilota den. Amarna, zein iritsiko da aurretik lan erdietara. Burua hartzerik ez, hartzeko modukoa etzaio iruditu behintzat. Hor da burua. Keinu egin. Arrura luze. Oingotan duzun pelota zubionak morgate, Hortziko adroa eta bastartu. Bai. Hau ere bastartzetik ez da urruti biliko. Amaika eta Mar, azkenean burua berak bota du. Bai. Bueno, eiken jundata zuhurte txarra izan da, Bai, etzen berez leku txarrean egindako errematea ez da izan. Baina... Aukerako peloti, txartu urtotzala. Postura politia jarri du. Hanka baten gainean eta... Da gustora joge, bai, azpitxora. Bai, ezker gantxoa primerakoa du mutil honek, baina oraingoan txapapera joan zaio. Eta iritsi da. Altuzarra. Eusten ari zaio Borga Etxebarriari. Eta hori gaur egun asko da. Eta gainera batzuetan bizkarra erakutsiz eta oso pilotari segurua da. Begira, orain nor baino nor gehiago ari dira. Startu egin zaio. Eta besoak zabalduta Morga zaten ari da, bazen garaia. Dara bekontu datu da, nunitzen dan bina, jo bakarrekin ebino, apur bat bastartute mingez egin dana. Gertatzen dena da, gazte-gaztetatik oitzen baldin bazara egintzen. Eta hori pasatu zaio mutil honi. Baina bai, begira, hor pilota zazpi kuadroko arrastoaren parean edo zebilen, era bat baztertu denean, eta lan erditan edo erdilanetan nahi duzuen bezala, bi bikoteak berdinduta. Zakia luze. Burua. Oraingoan gaskillotakoa izan da. Atzera, indartsu Morga.
Zabaletik eraman behar Arrasatearrak, hori gainean da. Nola utzi dion. Morga Etxebarriak pilotaka horri. Barruan hau ere. Saltxa nahi du Etxebarriak. Hori pila buruan jo du. Burua zabaldu, baina bere lekuan zegoen. Erne esan nahi dut. Aurkaria. Eta tantoak bizirik jarraitzen du. Ai, pixkat labur gelditu zaioa. Bat emate galdu biban da. Ez da larra jarrizketan da bat emate galdu bir. Bai, partida dago justu puntu horretan. Inork ez du galdu nahi. Partida askotan hausten da garai honetan, askotan. Amairu tantura arte perden, baina... 16 bate arte da, aguntetan da, zarritzen da. Beraz, partidu gogorra egin dauz. Napizek iroa zigure eta arrizgau larra izta behiten da nahiko bir. Bikotek irabazi nahi, baina bakarra izango da Mata eta Espuruaren aurka San Silvestre eguneko finalean, urteko azken eguneko finalean. Aurreraren arteko borroka, batak txokora, besteak zabalera, azkenean pilota gaiztoa jarri dio aurkariari Muruak. Hor, zalantza izan dute biek. Muruak eta Morgak. Etxebarria, eskerra gantxoa ederra. Oso ondo arrizkete, Oso ondo aukera duta pilota. Oso ondo aukera duta. Zein hartuta gero bukatuta, jakina. Baina, bai. Burua, apurru bat igual berantutxo arranka dugu. Ikusitzen Morga bajatzako zulola. Bai, pixa zabalean. Bai, apurru bat zabalien egitxu autoko. Gero berak hor jodu, barruan zegoen. Bai, eta bazekien pasatzekotan atzetik pasatu behar zuela. Apurruan lo harpo du Murua. Bai, leku honean ere etzegoen, eta... Eta Amabina. Bai, barrinketa askoa. Asko, ezango dizut, a ber. Izan dira, Bina, Iruna, Launa, Bosna, Zeina, Zazpina, Zortzina, Bederatzina, Amarna, Amaikana eta Amabina. Hau da, lehen da biziko bi tantotan izan ezik, bi eta utxe aurreratu direlako urdinak, beste guztietan berdinketa izan da. Morga, pelota goigoian. Hori oraindik eta gorago, eta oraindik eta atzerago. Altuzarrak eutxi. Astindu batek, eutxi besteak. Eta azkenean pilota barruan justu. Bakarreman lertuko da, Enrique. Hauek kirolari oso onak dira. Oso ondo prestatuta daudela akina da eta sasoi galanta dute, baina oso partida gogorra gertatzen ari da. Eira, orain ze pilotaka da polita, Bizkaitarrak,
eta lagunak aspira. Horreta ez da erreza irabaztia, lehen behar hagoagoku atxapapera eta oin behar tantu bat bakarren jau muru agonin, ez dugu azartetan tantuk ikera. Bai, eskargantxo bat, ez da? Bai. Jo duen eskargantxo bat. Ez dugu bere egune hor. Gero, kendu ere pixkat egiten dio, Altuzarrak ez dio pelota bi kuadroan lagatzen ere, eta ez da bere eguneko gaur murua, ez da bere maili inotan. Bueno, oraindik gauza asko ikusi behar ditugu gaurko partida honetan. Gaurko final aurreko honetan. Aize pilota txarra. Hartzeko oso txarra eta usteko ere neko txarra zen. Usteko ia hobea. Usteko hobea, baina kuadro bizen boti egin lau kuadrotik jotoko modu da. Bai, iruditu zait pilotak frontizean behera egin duela eta horratutzen jekundata. Bai, ibilire egiten da, Rioxarra, kantxan ibili egiten dela. Bai, kolako ondo pelotara eta ondo jarri pelotara eta herri oso ondo da, partidu nahi. Bai. Partidu ondia jokatzen ari da. Muruaren sakea. Sake luzea horrengoan lagunari utzi dio. Honek ez duera bat gozatu. Ea orain Muruak utzi berriz ere lagunari. Muru apurra bilurtu behin da. Bi txapapera eta ez da balaguna ederra beldurra, 22 iristeko. Eta hor, pelota gelditu egin zaio. Bai, jota bezta jungolan goitik injertzu da. Pop egin du, hotxetak, gelditu egin da. Eta beraz, berriro ere, aurretik ditugu, Arrasatearra eta Zornotzarra. Ez dakit, zalantzaren bat baduten edo berriketa batean Murua eta Morga Etxebarria ez dakit zerrariko diren eztabaidatzen. Zakea luze, oso luze Gipuzkoarrak earki erantzun dio horrengoan ere Ezkaraiko atzelariak. Murua, utzi lagunari. Horrengoan ondo baztertu nahirik. Eta 15garrena. Hemen apur bat eta Enrique, apur bat kantzago. Bai, hortan ari nintzen. Piskat iruditzen zain neke azaldu dela pilotalekura. Ez asko ondino, bai, ondino. Ez, baina partida hain gogorra dagoenean maila eta erritmo horri eustea ez da erraza izaten. Ez, ja 15 izan da, eta partidu gogorra inge. Bai, oso gogorra. Igualari eta Ezkarraz erantzun dio Altuzarrak Muruaren sakeari. Murua txapa gainean, arriskatu gabe, orain agintzen Zornotzako atzelaria. Baztertu, ondo Altuzarra barruan utzi eta tanto. Ondo inge, da justo izen da tanto, Etxebarria ondo, juntan nipentzo dute pino beto.
Amunduak, zuluen itxit, claro, entregari itxiz, gero beti juten da gauzi erreza. Hor, efekto pixkat eman dio, eta behitu pilotak zer egin duen, barrurantz. Lehenengo botin ikututzala, Etxebarriak. Nik uste dut, bai ez dakit, Erun ez dagoen, lehenengo botina, ez. Ez, bigarrengoan izango zen. Bigarren. Atxeden aldia, ondo merezita dute, lau pilotariek. Eta hor ikusi duzue, zeharka, Ander Murua, platanoa jaten iruditu zait. Ze ohitura raroak izan, horiek tenisetik arrotako ohiturak izango dira? Izango dira, lehen pelotatik inok esan, nik komentagotenetan beha, inok ez dago esaten partiduko... Gero bai, gero bukatuta gero bai, Bukatuta gero eta hidratatu ostean eta gorputza bere onera ekartzeko eta nik uste dut lagun ona dela platanoa, baina partida erdian ez dakit oin glukosa apur bat ero, azukera apur bat ero hartzi, glukosa ez da? Estomagun bierren bidagan generu hartzia, nipen dut digestinu ondoin jai bidala partidu jogatzen. Baita gero desberdina da, bizikletan da ibiltzen den jendea jaten ditu, baina desberdina da, ere luzera ematen du. Eta gero harrigarria egiten zait, gaur egun gelak eta daude, kirolari gazteek, eta ez gazteek, zain gazteek ere erabiltzen dituztenak, eta epe labur batean, hola sasoi puntu bat ematen dizutenak, badaude. Baina, bueno, platano, ez dakit pixka tarraro egiten. Hainbat ikusteako eta hainbat deportista gazteak. Eta gero bakoitzak bere mundu badu, mutik garbi dago. Bakoitzak bere historia zabekoz da. 17 eta 13. Lehen da biziko aldiz, lau tanto den aldea, gorrien aldea. Eta Altuzarra berriz ere bederatzi kuadro parean da. Buruak luze barruan, ondo eutsi dio Etxebarriak. Altuzarra gorretzekien aide jarri edo zer egin. Orga. Ezin esan, Enrique pilota hau gehiagizkoa den ibintzeta? Ez. Hau desente bajatu da. Bajatu da, bai. Keinu Muruak. Orain ez duan beste ibili nahi Altuzarrak. Baina ibili egin beharko du. Nik uste du nekatu egin dela. Bai, oraingoan. Japur bat estreinu ditutxe zan ingeze ditutza. Bai, eta... Korrotxe da bizimo partidu hartzen nire bazti gatxada. Bai. Da, Altuzarra da, hori moruen partidu hartzen nire baztia... Bai, badu nire bazten bai. Bai, baina... Orain... 6 tantu errezkan egin dituzte. Bai. Dominetan da. Gorriek... 13 eta 12 atzetik ziren, eta 18 eta 13 dira orain aurretik. Ander Murua eta Aimar Morga Etxebarria. Eta ez da harritzekoa nekea iristea. Ikaragarrizko esfortzu eskatzen ari den partidua da, gaurko hau. Asko dago jokoan, eta dene finalean izan nahi. Altuzarra, ederki. Hor da berriz ere. Euskan danak emanez. Ezer gorde gabe. Eskerrez. Eskerrez ere luzatu du pilotaka da. Morga.
Burua bere burua saldu du. Eta hor da Etxebarria. Gainetik pasatu nahi zuen. Pasatu nahi zituen. Baina horretarako pilota eskuan ondo sartu behar da. Orain bolea. Hor da Murua, keinu egin eta utzi. Hor da Etxebarria gatzera, zailagoa da, botibolea eramaterik ez. Eta tantu honetan atzelari Errioxarrak egin duen esfortzua ordaindu dezake. Hor aurrean, pilotak eta bizi-bizi horiek hainbeste ohituta ez dagoenarentzat. Bueno, ohituta esfortzu egiten bai, baina, klaro, danak ezin jabi, bat-ematek... Bai. Baina esan nahi dut hau izan da lehen da biziko tantoa botera jarri gabe 3-4 segidan jo dituena. Bai, jaurra eta aurrin bolei azbera egazuen zazogaten da tantu gogorren jo. Gogorrek ezaten da, transporte karua. Bai, transporte karestia, bai. Emeretzik, ameirun igual ez ez dio? Ez, 12-13 egon dira atzetik. Gorriak. Eta orain, 7 errezkan, segidan. Edarki erantzun dio, Errioxarrak, Gipuzkoarrari. Hori ere barruan da, Morga. Eta azken tanto hauetan, Etxebarria protagonismoa galtzen ari da. Aukera gutxiago dauka edo, ez bamba. Azen luzatu hartu behar izan duen Borgak pilota hortara iristeko. Ondo, Altuzarra. Kantxa erdi du pilota. Ondo eskatutakoa. Hau ere gogorra da, Ormabikoa, kanpora. Efektua eman dio. Bai, goitxotik, da indetzu. Goiti, bai. Eta gero asko eman dio. Eta behin ezker Orma ikutu eta gero frontiza ikutu duenean pilota aidean joan da Zabalera. Intentzen hona, bai, ez dako dunik Muruak, danak dut zatxartu. Danak ero gehienak. Bai, baina... Hortxe duz. Galdu ez da behiten da... Atzelan ez dominitan da, eta hortxe... Altzuzarra oso ondo jogatzen. Oso ondo. Da Morgatxe barria, goin arti dira partidu naike. Bai, bi atzelarian uste dut oso ondo ari direla. Aurrelariak ere bai, ondo ari dira, baina Muruari bere ohiko tantoa bukatzeko hori falta zaio gogoa ez, baina batzutan ez dira gauzak norbean nahi duen bezala ateratzen. Altuzarra gatzera, ezker gantzua Morga Etxeberriak ezker gantzoa, honepai, zabalduz, botibolea. Cecilion eskolakoak izango dira, botibolea horrela jotzeko. Bai, Jon da urtutza, da besti junte paseu bierraz, goiko... Bai, denentzako dira hemen lanak, denentzako dira lanak, bai. Denentzako lanak. Atxeden aldia eskatu du orain Morga Etxeberriak eta atzetik doakio Ander Murua. Segurazki gustora hartuko zuten geldialdi hori Aitor Etxebarriak eta Jorge Altuzarrak ere. Lehen gogoratu emakumeen lauterdiko final aurrekoa jokatu dela eta bertan Leire Garaik 16an
utzi du Olatz Arrizabalaga, eta beraz Leire Garai izango da Amaia Aldairen aurkaria urteko azken eguneko finalean. Nola egingo dituzuen, neskana, mutilena eta gero binakakoa edo? Lehenengo nesken leuterdikua, gero mutilen leuterdikua, gero binakakoa. Bueno, arratzalde, lauterretan hasita? Leuruk eta lanetan hasi. Leurek eta laurden hasita. Vale. Zer pentsatzen duzuen normalean zazpira galdera hospitalia egolaz? Zazpira alderako amaitzeko esperantzi dut. Normalien da, ikustu. Ea! Hor daukazue, Enrique Agirre jarri digun zita. Zakea luze, Etxebarriak. Ordu aukera, barruan utzi, eraman, hor gorputzera, bota nahi zion, lagunari lagatzeko eretzen batxarra. Baina, hortantxe aritu da, saiatu da. Gure da Etxebarriak, ezka ikusten da, atzelari apur bajatzen hasike dugula, eta normala gurisetik eta arrizketik. Da, txartu urtetik eta ondu urtetik, bai, Holanda bilenik generaldin txartu urtetik. Bai, dudarik ez da, hemen pilotariak nekatu egin dira. Nork eutxiko dio beto nekeari? Laizter jakingo dugu, pilota partida hau ari delako. Azken txampara iristen. Itxuraz. Ez dute txiko. Hori aurretik esan daiteke Etxebarriak eta Altuzarrak. Orain arte borroka ikaragarria izan da eta etxi behintzat ez dute egingo. Murua. 16 eta 20. Eta berrez ere saskian dira. Gertatzen dena da, segurazki jarri dituzuen lau pilotak dagoeneko erabili dituela. Bai, ja danak ibil jongo diz. Hainba bultaina bez ez dureta. Etxebarria. Altuzarrak Sotamanoz lanak endu dio buruak bere atzelariari eta pilota hau ere gelditu eginda. Txarra. Oso tantu garrantzitsua da hau ere. Bata jo. Bestea frontizean jarri. Erne efektuari. Horren lantxarrak. Ez da zer jakin gure muruak urrin ja. Gilurtu ja, ez dago egunik euki Bai, gero ikusten du serio jokatuta finalean izateko aukera handia diruztela eta burua, ez du ondo jo pelota hori. Hori ere ez du ondo jo Morgak. Txapagainekoa. Oruak, lasaitu tantoa, astirotu, baretu. Ari dira pilotan. Ari dira saiatu eta saiatu. Altuzarra. Murua. Zerrantxo ona, eramaterik ez. Esango, ordu itxeok itxek bat emateko urtako lehenen gurtu. Berak ere segurazki hori sopetzatuko du. Bai. Zertera hori minio joko alegri egiten da normalin, gaur ez dutze urtetan, da, bueno, bigarrenak edo urtotzat, da esango, ordu itxeok itxek. Bai, gero pilotariak eguna ez duenean ere erabateko egun
ona ez duenen ere, jakin behar du 22 iristen, Eskat. Beste joko klase batin, beste Bai, modu bat jokatu. Gaur ez da luzitzeko eguna eta hemen helburua. Agunta bidea usozo lan nauzitzen da bitzen. Beraz, 21 eta 16. Horatu, Mata eta Izprua finalean direla. Eta aurkaria behar dituzela. Burua eta Morga Etxebarria oso gertu daude. Azken sakea, Arrasatearraren gaurko partida honetan. Ondo erantzun dio Altuzarrak. Ia gaurko sake buelta guztietan, sake erresto guztietan bezala. Ermabikoa ondo iritsi da, oso ondo. Burua, lagunari utzi. Orain aurrera morra doa. Altuzarra, ez du ibili nahi edo ezin du. Nik uste dut goian izan dela. Dudatu, Bai, nik uste dut goian izan dela, ez dakit. Baina, etzen izango. Nik azten diren esango nahi. Hemen digatzetiko gote guztien handi gorretik. Bai. Ederra daba, ez? Ez da ditxita. 17 eta 21. Hor, zalantza gelditu zaigu, niri iruditu zait, goian izan dela. Baina, epailea dagoen lekua, zenbat eta ezker paretari gertu egon, zailagoa da igertzen. Zailagoa. Eta gainera, bere erabakia izan da, eta... Ez da, frontoin erdizek ikusiko buena, eta beste erdizek. Bai. Hori berak hartu erabakitz eta banda. 17 eta 21. Azken hori falta. Buruak eta Morga Etxebarriak. Beste tanto baten bila aurkariak. 18. Eta zakez, ez dakit bigarrena ez ote den zakez izan, 2 eta utxekoa. Nahazta huitzen ditu apur bat zakez batein luzie bestin laburra. Horra normala zakez mateo bizartzen. Amazortzi eta 21. Lau errezkan segidan behar dituzte urdinek. Finalean sartzeko. Eta asmo horretan, lehen da bizikoa bintzatu hortzeko, egingo duzakea Aitor Etxebarriak. Zakea luze. Earki erantzun dio Morga Etxebarriak. Moztutakoa. Gerri-gerrian jo eta gehiegi osatu gabe. Baztertu egingo da. Eta amaitu da. 22 eta 18 azkenean. Amaitu da. Eta partida gogorra ikusi dugu, oso gogorra. Oso gogorra eta ganera protagonista atzelari bizakin izen dira. Bata erun, besti JJ partidu oso gogorra ina. Orduko zut, eurek ezelan ikusi da partidua. Barrutik eta kontrakantzatik ez da ikusten da. Eta hemen da, Morga Etxebarria. Bueno, zorionak. Eskerrik asko, bai. Zenbat sufritu behar den 22 iristeko final aurreko batean? Bai, hasieran agian nahiz hasi oso ondo, fallo larro, 3-4 fallen dotez da partidu oso gorra, ez? Azkenean Altuzarrak kriston partidu dota du, ez du pelotarik bota pare bat izezik hor bote errarin diola, ez dela partidu oso serioa, eta Aitor zer esan, ez? Pelotak induenan amaitu, defentsan ondo da partidu handerrek ere
ni ustez partio hona bota du, bikote moduan eskola gondu dit, momentu zaietan eta oso guztara ekin egia esan. Uste eta amabinako berdinketa arte, 11 berdinketa egin dituzula edo 10. Horrek erakusten du pixkat, partidu erdira arte nola joan den kontu, ezta? Bai, hori esan bezala partidu oso gorra izan da, 11 arte, 10 arte. Amaieran bai, tantoak horpa bost lau tanto egin ditu luzetuak, ez dira izan tanto ikaragarriak o txalotxoka modukoak, baina bueno, azkenean tantoak dira, eta hori izan da garrantzitsuna irabazteko, ez? Muru alaizter izango duzu, beste berriz kantxan, baina beste aldean. Bai, noekan kontra onkagu, este partidu zaiba, Diario Baskoko finala. Da, bueno, koitza bere aiten, aia papelona egiten dugun, da, odeiekin ja pareja hona egiten duan, ez? Hemengo finala ere ez da erraza izango, maila ona eman daude Mata eta Aizpurua, eta haien kontra ere lanak gogotik egin beharko. Bai, hau ere pareja, bueno, ja urte darama nivel altuan jolasten, Mata ez du faiuk egiten, korta luza ondo dominatzen du, eta Airez Aitorren moduan laburren abaitzen du, da hori da enarma, ez, nire ustez, hori zaitu beharko gara akentzen, no. Edarki, zuertu hondi izan finalean, eta aurretik, Gabonak, ondo ospatu, hortarako txe dira, eta? Bai, bueno, momentuz pizka zain du, domeikako finaleako, da gero 30 hartu dugu. Venga, zei holoxe, eskerrik asko. Enrique, hau entzat iluzio ikaragarria, finalean urteko azken egunean hemen izatea. Bai, nipen tot festivala hona gatzak gure azken egunerako. Gogoratuko alditu finalistak zen diren? Bai, nesketan garai Aldairen kontra. Aldairen kontra, bai, hori da. Partidu horbe ikuste dut partidu gogorra. Lauterdi barruen, Olatxea Naparra, Rui de la Ramendi ekipitzen kontra. Horbe bat injertutxu hau, erresti gondu bilira eta nipen to partidu ono da. Da partidik ez duena binakako ikustu. Bai, Ze Mata eta Murua, gaur ez da ibili Murua, ez da gukik bere egune. Ni nagoetzat Mata eta Murua hor da bizbizek. Bi aurrelariak, bai. Gatzelari zepe, Aizpurute, Morga, ez da alde hondikongo. Nipen to partidu oso estu, danak ondo badatoz, partidu oso estu duko finalin. Oso festival hona izango da. San Silvestreko final horiek laurak eta laurdenetan hasita, YouTubetik ikusi ahal izango dira, eta gero Euskal Telebistan urrengo egunean ikusten da, beraz, bi aukera izango dira, ezta? Euskal Telebista lauen, Euskal Telebista lauean, bai. Urrengo egunean da, YouTubeen zuzenien, leheruketan hasik, YouTubeen zuzenien. Enrique, pilotari izan diegun gauza bera, Gabonak ondo pasa, gozatu egun hauetan da, eta zaindu. Bardin, ondo pasata egingo, alegin zaintzen. Erki, hauxe beraz, eskaintzeko genuena, esan genizuen, bigarren final aurrekoak ere oso aurrekoek oso itxura hona zutela, eta alaxe izan da, beraz, finalak platerean prest dauzkazue, ez ahaztu urteko azken egunean izango direla, arratsaldean, eta ona etortzerik ez daukazuenak, aukera izango duzuela zuen ordenagailuetan edo urrengo egunean telebistan ikusteko. Eskerrik asko zuen erretagatik, gusto baduzue, urrengo batera arte.